denborak. Nik zaintza lanei eskaintzen dietan denbora ezin diot lan erremuneratu bati eskaini. Bai? Eta hemen oinarria, berriz. Gehien zaintzen duenak gutxien jasotzen du. Eta horrela da, binkulo hori estrukturala da sistema kapitalista, heteropatriarkal eta kolonialista hontan. Gehien zaintzen duenak gutxien jasotzen du. Eta horrez dugu bereizketa egingo remuneratua den edo remuneratua. Berdin jo, zatik gehien zaintzen duenak gutxien jasotzen du. Eta gutxien zaintzen duenak, gutxien egiten duenak gehien jasotzen du. Bai? Eta nik uste dut oso aintzat hartu behar degula lanak aztertzerakoan, bizitzak erdigunean plataformak eginiko lan guzti hori. Zergatik, goazen aztertzea, Julek esan duna, goazen aztertzea zeintzu dien gure reibindikazioak. Bai? Lanen banaketa, lanen denboren materialen birbanaketaz hitz egiten ari baldin bada, eta lanen kolektibizazioaz ari baldin bada hitz egiten, goazen erantzukizuna hitz egitea. Aztertu beharko algenuke nork ez dituen zaintza lan hori egiten? Ulertzen, eta zaintza lan horiek ez du zertan remuneratua ez remuneratua. Goazen ardatza aldatzea, goazen beste modu batera egituratzea, goazen benetan zaintza lan horiek, hau da, bizitzari eusten dioten, berproduzitzen duten lan horiek erdigunean jartzea, goazen sailkapen batitea. Zuk iten dezun lan hori nun dao sailkapen hortan. Ze sistema kapitalista eta patriarkal eta kolonialistek oso argi dauke. Zure soldataren arabera edo zure aldarrikapenen araberakoa izango da. Baina bestean, gure ardatzean, nun egongo da. Gozen aldarrikapenak behidatzea, aldarrikapen horiek aztertu ditzagun, eta horien arabera jar ditzagun adierazileak. Azterketak, soldata arrakala, lanaren, osea, seksuaren araberako lanbanak eta hori aztertuta dago. Gozen horiek aprobetsatzea, baina guk markoa aldatuz. Lanen, hori da proposamena, baina hori da, ez da behidagai egon daiteken.